Hasiera emango diogu gaurko ekitaldiari, saio oso emankorra aurre ikusten dugu eta disfrutatzekoa, karga jasoko dugu, baina disfrutatzeko saioa izango da. Eta besterik gabe nik hitza emango diet Jokin Bildarratz sailburuari eta Ana Urkiza Euskara Ikaskuntzako presidenteari, ba, gaurko egunari aterpea jar dezaten. Beraz, luzatzeke, Ana, zurea da hitza. Egun on ba guztioi. Hezkuntzako sailburu jauna, hezkuntzako sailburu orde Andrea, Jano Andreok, egun on guztioi eta ongi etorriak izan zaiteztela gaurko jardunaldi honetara. Titulua dakizuen bezalaxe, askotariko segregazioari nola erantzun hezkuntza sistematik. Horixe gaurko gaia. Dakizuen bezala, azken urteotan Eusko Ikaskuntza eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila elkarlan estuan ari gara lanean. Irekitako eztabaiden gainean hausnartzeko, parte hartze zabala sustatzeko eta adostasunak josten laguntzeko, horretarako espazio berriak irekitzen aleginduz. Eusko Ikaskuntzari artekaritza lana egitea dagokio. Hezkuntzan ez ezik, lurraldeen arteko harremanen askotarikoetan baita ere. Euskal Herriko gizarte kohesioa mugarri izanik beti ere. Horixe da Eusko Ikaskuntzaren xedea, eta horretarako sareak ehuntzen dihardugu adituak, eragileak eta erakundeak konfiantzazko elkarrizketa espazio berrietan elkartuz. Entzutetik, errespetutik, ezagutzatik eta aniztasunetik. Desadostasunetatik abiatu eta oinarrizko adostasunetarako bideak eraikiz. Gaurko jardunaldian begirada segregazioan jarriko dugu, baina gaurko lanketak aurrekaririk ere badauka. Lehen simpozioa 2008 bateko urrian egin genuen Gasteizen, eta ondotik etorri ziren 2008an beste bi foro hartzaile eta hauetan gure gaian sakontzen jarraitzeko aukera izan genuen. Topaketa horietan bildutako ekarpen eta ezagutza da, hain zuzen ere, gaur aurkeztuko dugun txostenak jasotzen duena. Eta goizeko bigarren zatian horri buruz hitz egiteko aukera zabalagoa izango dugu. Txostenaren titulua, segregazioaren ezaugarritze eta ulermen partekatua erronka kudeatzeko proposamenak, tituluak berak dioen bezala, segregazioaren definizio eta ulermen partekatuak biltzen ditu dokumentu honek. Batetik, segregazioari erantzuteko gizarte itun zabal eta inklusiborako gutxiengoak jasotzen ditu bertan. Bestetik, erdietsi nahi diren helburuak lortzeko erronkak zeintzuk diren zehazten dira. Eta azkenik, identifikatutako erronkei erantzuteko kudeak eta aukerak proposatzen dira. Jardunaldiak, prozesu zabal honetan zehar izan ditugun begiraden aniztasuna, parte hartze maila altua, eta pluraltasuna oinarri, taldeka identifikatu diren funtsezko alderdiak laguntzeko aukera eman digu. Eta horrela, aurrez finkatu ditugun zereginetan aurrera egina ahal izango dugu. Honekin batera, Eusko Ikaskuntzak lanean jarraituko du Euskal Herri mailako hezkuntza arloko akordioak eraikitze aldera. Lehentasunezkotzat jotzen ditugun alderdietan sakonduz, herri hausnarketak bultzatuz, eta desberdinen arteko gogoetetan eta sinergien mobilizazioan oinarrituta. Eta Euskal Herriko errealitateak errespetatuko eta aintzatetxiko dituen irudikatzeko Euskal Hezkuntza Sistema desiragarri bat irudikatzeko xedez gizarte kohesioaren mesedetan. Etorkizunean ere, gaurkoan bezala, Euskal Herriko administrazioa esparru desberdinetan irekitako eztabaidetan laguntzeko prest izango garela azpimarratu nahiko nuke. Eta amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkizuet, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari, Jokin Bildarratz sailburuari eta Begoña Pedrosa sailburu ordeari, eskaini diguzuen konfiantzagatik. Eta zuei guztioi eskertu nahi dizuet, baita ere, proiektu honekiko hartu duzuen ardura. Ziur bainago, hezkuntza sistemaren eta oro har gure herriaren onerako izango dela. Besterik gabe, eskerrik asko.
Eusko Ikaskuntzako presidenta, hezkuntza komunitateko kideak, ezagunak, eta gaur larunbata onaino gerturatu zareten guztiak, bakarrik gerturatzearekin ere erakusten ari zaretelako zuen asmoa eta zuen borondatea. Atzo gauean, Tolosan, eukinun aukera Amets Arzaiusen hitzaldi batean egoteko. Eta zan hitz aspertu bat kazetari batekin, bere liburuaren baitan, minan, euskarazko bersioa, hermanito, gaztelaniaz, edo guainia hizkuntz askotan dagoen inglesez, Little Border, eta horren inguruan. Aretoa, bete-betean, amets ezautzen dezue eta ikusten dezuenak, persona apala baino apalagoa, eta lagundu zidan, bere Ibrahim elkarrizketatu zuen persona horren barruan sartzea. Honekin izan nahi dut eta gaurkora ekarriz, esaten hon, ze importantea dan bestearen paperean, bestearen figuran sartzea. Ikaslea adibidez. Ikaslea ez, adibidez ez, ikaslea. Ikaslea izan behar duelako gure iparra beti. Ikaslea. Eta eztabaida, edozein eztabaida buruan eta daukaunen, gogoratu erraukau ikasletaz. Irakaslea, politikoa baita ere, zemen ere badao politikoaren figura, gurasoak, alkateak. Horiek dira, orain, bost minutu hauetan, aipatuko ditudanak. Ibrahim Balde, Ibrahim Abalde, dala Amets Arzaiusekin, elkarrizke eta asko egiten zitunak, eta ametsek esaten zuen bezala, idazten ez dakien batek, idazten erakutsi dit. Pularrez, Ibrahimet jatorrizko hizkuntza, pularra, pularrez pentsatuz, frantsesera ekarriz, adieraziz, ametsek euskerara, euskeraz idatzi, eta gero beste edozein hizkuntzara ekarriz. Eta ametsek nahiko luke pularren idatziz bukatzea zirkulua. Alegia, nola sartzen gean bestearen paperean. Eta hemen sortzen zaizkiten kontzeptuak guztiontzako, irakasle, profesionalak, alkatek, politikok, kultura arteko tasuna, hizkuntza, egun hauetan hain eztabaidatua den eta euskerarikiko ikusten ari garen, baino norberaren hizkuntza, harremanak, ohituren errespetoa, pentsamoldeak, eta gutako bakoitzak daukaun ardura individualetik nola pasa ardura komunitariora. Eta hemen datoz politikoak, ni politikoa naiz, bego politika da, eta hemen gauden batzuk politikoak gera. Eta hezkuntzaren inguruan orain dela bi urte hasi ginenean balizko eta etorkizunezko lege bati begira, gure buruari egiten nion galdera. Ez ote du merezi gure hezkuntza edo gure herri honek etorkizuneko hezkuntza proiektu bat, adostutako proiektu bat edukitzea. Eta apirilaren 7an legibiltzarrean 180,6ek baiezko eman zion. Eta ez da erreza, ez da erreza
Eta ez da erreza izango hori gestionatzen, bakoitza, gutako bakoitza dokolako sensibilitate bat, eta gainera guztiz legitimoa. Baina aldi berean, dakarkit, ikaslegoaren papera, ikaslegoaren figura non eduki behar dugun beti buruan, edozein politika, edozein erabaki aurrera eramaterakoan. Beraz, nik usteet, legeak egin dituenari, edo egingo dituenari, edo politikoari, azkenean, isladatzen nahi gea gizartaren kompromisoa, lidergotza, formakuntza, gobernantza, kolaboratiboa. Gure gizartea asko aldatu da, asko. Orain dala 40 urte gendun, ez 40 urte, orain dala 10 urte gendun gizarteak, osea gizartea ez dauka ikusik gizarte horrek egun daukon gizartearekin. Anitzagoa da, familien osaketa bera ezberdina da. Momentu honetan gure geletan daun aniztasuna, ezberdintasuna ezberdina da. Gure profesionalen gaitasuna diagnostikoak egiteko ere izugarri hobetu da, eta orain lortu behar dugu erantzuna baitare hobetzen jutea. Beraz, egungo eskolatze eredua eraldatzeko, eta kasu honetan eta bueltatuko naiz gaurkora, ikasleen zaurgarrien kontzentrazioak saihesteko neurriak hartu ditugu, eta momentu honetan, eta horrengo saioan, Xabier Bonalek beak esplikatuko ditunak, eta ja dauneko zuetako askok, ja ezautzen dezuenak, lehen aurre matrikula prozesu honetan martxan jarri ditugulako. Baina badaude hiru ardatz hemen jarri nahiko nituzkenak ikuspegi politiko batetik, eta baita ere apirilaren 7ko akordio hortatik datozen hiru erabaki horiek non. Ez da posible, funts publikoak jasotzen dituzten ikastetxeek ez asumitzea gizarteak daukan beharra eta eskaera. Eta hori da zaurgarritasunari erantzutea. Eta edozein ikastetxek, funts publikoak jasotzen dituen edozein ikastetxek, dauka bete behar hori. Gizartearekiko, gizarteari zor diolako. Eta da, gizarte kohesioa, zaurgarritasuna, mantentzea, markatu, saihestea, eta lantzea, eta horren inguruan jorratzea. Segregazio hori modu progresibo batean aurre egitea izango litzateke beraz gure lehen helburua. Bigarrena, gobernantza. Gobernantza baita ere eredu sendoak behar ditugu, eta hemen badago beste eremu bat pixkanaka irikitzen nahi gana, eta da gure udaletxeekin. Egia da, udaletxe, eta nahi neoni tokatu zaitenean, alkate bezala, hezkuntzarekiko izan degun harremana oso urruna izan da, baina badago eta garbi da, gure herrietan dauden familiek, gure herrietan dauden biztanleak, gure hezkuntza sistemako ikasleak direla. Eta gizarte kohesioa gure ikastetxetatik ere landuko degula. Eta gure alkate zinegotzi gure herriei guk lagunduko diegula, eta horregatik hain importantea da elkarrekin lan egitea. Ez bakarrik segregazioa kohesioari begirata hizkuntzaren normalizaziorako edo beste hainbat erabakiak jorratzeko ezinbestekoa deu elkarrekin lanen aitzea. Eta horregatik tokiko administrazioak elkarrekin
garatuko duten prozesuak guk bultzatu behar ditugula eta zentzu horretan udalak hezkuntzaren eremuan parte hartzeko aukerak landu behar ditugu. Eta gainera, ez hori bakarrik eta notiziona da, gero eta esanguratsuagoak, praktika esanguratsuagoak ikusten ari garela, udalerrietan momentu honetan elkar bizitza, euskeraren normalizazioa sustatzeko danak aurrera begira. Eta hemen zaudetnetatik badaude baita ere esperientzi oso positiboak. Eta hirugarrena, eta ja gaurko sarrera hau bukatzeko, apirilaren 7an bazeuden 43 neurri urrengo 12 urteta 12 urtei begira jorratu beharrekoak. Ekainean jabeteko deu lehen urtea non ja aplikatu genuen, esplikatu genuen legebiltzarreko hezkuntza batzordean planin bat eta ja neurtu ebolatuko deu planin hori. Baino bagoaz pixkanaka. Badakizue hezkuntza zer dan, eta hezkuntza ez da egun bateti bestea aldatzen dan zerbait. Hezkuntza da pixkanaka bide bat, ipar bat markatuta eukita eta ipar hori ikaslea izanik. Aurrea begira pixkanaka eraikitzen den zerbait da. Adibidez, aste honetan zuzendarientzat dekreto berri bat onartu dugu. Dekreto horrek ere lagundu ingo du eraikitzen, lidergoa sustatzen, ikastetxeak ahalduntzen. Azkenean, ikastetxeak enpoderatu, bertako komunitateak martxan jarriz, lidergo baten pean eta bertako ekosistema jorratuz udaletxea eta pixkanaka prozeso baten pean aurrera jarraituko dugu. Beraz, edozein eztabaida hezkuntzaren inguruan martxan daukaunen, jarri gaitezela bestearen lekuan. Beti bestearen lekuan, ulertu alizateko besteak ditun beharrak. Inoiz, ahaztu gabe, lehen etxi behar dugula ikaslek dauzkaten beharrak. Eskerrik asko.